da. Gainera, mugikor tarifa guztiek 5G eta dei mugagabeak barne hartzen dituzte. Jo, harrapatu nau. Hirugarren bertso txapela nagusia poltsikoratu du Maialen Lujanbiok eta beste behin 2009ko eta 2013ko buruz burukoaren argazkia ikusi da. Amets Arzaiuzekin aritu baita aurten ere. Iñaki Muruak jantzi dio azkenik txapeldunari txapela. Tentsio handiko eguna izan zen bertsolarien hitzetan, igandean Iruñean jokatutako finala. Lujanbiok lana erruz egin zuen egun osoan, kontzentratuta eta betarte serioz nahi zituen bideak zartatzen. Orain, 5 urte txapeldun izatearen ordainetan, igandeko geltokian igozen txapelketaren trenera Lujanbio. Kostaldia eman zuen hasi eta buka, eta 2240 puntuak dira horren erakusle. Beste 7 bertsolariak nolanahi ere bikain aritu ziren. Saioa hasi orduko hartu baitzioten tamaina holtza berriari eta tenple honean eutsi zieten 13.300 lagunen begirada, animo eta txaloei. Txapelketen argazkia berritu du aurtengo finalak, baina bideak berak berritu du. Bertso gozez zeuden txapelketa asterako bertsozaleak eta igandeko finalean ere islatu zen goze hori. Asteburuan jasotakoekin jarraiki Nafarroatik mugitu gabe, Atortxurroken 27. edizioa bete du asteburu konplikatu batean. Jendez gainezka egon zen ekitaldi batean, dispertsioaren kontra, pertsonatik pertsonara egiten den lana goraipatuz. Xotxil Karasatorre izan zen aurtengo mezua irakurtzeaz arduratu zena, espetxetik begira zuen aita hain zuzen ere. Hala, dispertsioaren kontra egin den lana eta oraindik geratzen dena irudikatu nahi izan zuten Atortxurrokeko antolatzaileek. Arratsaldeon, 20 kilo baino gehiago galduta bitaminen gabezia negurako arropa egokirik ez, edota ziegan aireztapen arazoak dira. Pablo González euskal kazetariak abendu hasieran Free Pablo plataformari bidalitako gutun batean zehaztu zituen egoeretako batzuk. Gonzálezek Radomeko segurtasun handiko espetxean jarraitzen du, joan den otsailetik, Varsoviatik 70 kilometrora eta guztiz bakartuta. Oiana Goiriena bikoteak 2 orduz Polonian bisita egin zion, hilabete bat dela, eta gaur gurean izan da gonbidatu nagusi gisa. Abokatu Barrizek sartu dugu zela kasuen, injarra moteko, aporroa presio gehiago itzeko, perfil tekniku hau edekoe, arazo hauetan, penaletan da, zaildu hauek diz, eta alde horretatik bai, aldatu da, izen be, gu ustaietik onagabi zentzuten, bai, eukiko zue bizitateko aukeri, helduko da, esan heltzen, eta honek sartu dizenetik, handi gitxi-gitxire, heldu da bizitan juteko, bai, bina orduan, bai uste guzo zar aldatu dela, ikuspuntu horretatik. Bestela beran legezko egoerin ganin ez da ez aldatu. Bera, behin mineko espezialdi zen dau, 3 hilabete gehiagoan bitxuz, otsailen askanera arte, eta gero ikusko da. Gaiz aldatuta Osakidetzako sindikatuek deialdi bateratu bat egin dute ostegunean, Osakidetzako lantoki guztien atarian biltzeko. Euren hitzetan Eusko Jaurlaritzako osasun saila, osasun sistema desegiten eta lan baldintzak eskasten ari da eta iragarri dute Eguberrien ondoren protestak kalera eraman eta herritarrak ere deituko dituztela parte hartzera. Itziar Perez eta Idoia Gurrutxaga Donostialdeko esiko zuzendaritzako kideak kargugabetzeak eragindako krisiari buruz azalpenak emateko agerraldia egin du Sagarduik gaurkoan Eusko Legebiltzarrean, baina oposizioko taldeek egindako galdera zehatzei izkin egin die eta ez du argitu zer dagoen erabaki horren atzean. Harremanak eta kudeaketak normalizatzeko esparru horretan dira Osakidetzako zuzendaritza nagusiak gaur hasten dituen elkarrizketak. Eta baita zerbitzuburuekin, baina baita bertan dauden beste erdi mailako karguekin ezagutu ahal izateko. Eskatzen dutena, aldarrikapenak egin dituztena, baina baita ere beste profesionalek eskatzen dutena. Elkarrizketek beraien bidea izango dute eta uste dut beraien bidea egiten ere utzi behar diogula. Adostasunak eta ezberdintasunak izango dira bide horretan.
baina normaltasunerako bidea jarrita dagoela pentsatzen dut. Gizarte arloan talaia feminista sortu dute, estatu feministarantz eragiteko tresna. Talaia feminista txosten bat izango da Euskal Herriaren koiuntura eta trantzizio feminista aztertzeko. Hala, talde bat sortu nahi dute, datorren urtean lehen txostena kaleratzeko. Euskal Estatu feminista bat du xede eta horretarako trantzizio feministaren beharra nabari dute Euskal Herrian. Ideia horren bueltan batu ziren larun batean 80 emakume subiranista, ezkertiar eta independentista. Asu-basuan egosten ari den trantzizio feministarako tresna ezagutarazi eta hartaz hitz egiteko. Talaia feministaz, oraindik erabakitzeke daukaten maiztasunarekin argitaratuko duten txostenak bi atal izango ditu. Euskal Herriaren koiunturaren azterketa bat begirada feministatik eta bestetik Euskal Herriko trantzizio feministaren azterketa bat. Eta hizkuntzarekin lotuta UEMA udalerri euskaldunen mankomunitateak Debako Luzaro ikastetxean egindako batzar nagusia baliatu du Hernaniri, Astigarragari eta Asteazuri ongi etorria egiteko. Hernaniko udala, UEMA, udalerri euskaldunen mankomunitatean sartzeko proposamenaren aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos orain Hernani udal taldeak, kontrako botua ez dago kontrako boturik eta abstentziak Alderdi Sozialista udal taldeak. Hirugarren bertso txapela nagusia poltsikoratu du Maialen Lujanbio. Kaiara Durreta lankideak azalduko digu sakonago. Hirugarrenez, Maialen Lujanbiok txapela jantzi du. Amets Arzaiuzen aurka buruz burukoa jokatu zuen atzo igandean, 2009an eta 2013an bezala. Bertsolari txapelketa nagusiko final gogoangarria izan da, Iruñeako Nafarro Arenan ospatu dena, 13.000 bertsozale lagun zituztela. Lujanbiok 2.240 puntu lortu ditu eta Arzaiuzek aldiz 2.176. Buruzborokoaren atean gelditu dira urrunez urrun Aitor Mendeluze, Sustrai Kolina, Alaia Martin, Beñat Gaztelumandi, Nerea Ibarzabal eta Joanes Jarregi. 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna Maialen Lujanbio Zugazpi. Hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari, ta munduak hartu dun itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Eta asteburuan jasotako ez aipatu dugu ere, Atortxurrokek 27. edizioa bete du asteburu konplikatu batean. Poza, badaukagun hola goza, tristura zugu ala ere, nahi gabe bihotza. Gertuago zaudetelako, baina gu ere gertuago gaudelako. Azken presoa etxean egon arte ez gara geldituko. Etxean eta nahi ditugu zuk barrutik nik kanpotik dira, herria indartzen ari da,
Urtez urte euskal preso politikoen dispertsioari aurre egiteko, etekin ekonomikoa ateratzeko, lan eta lan ibiltzen dira Tortxurrokeko antolatzaile eta bolondresak. Aurretiazko lana eta auzolana premiazkoak dira, musika eta elkartasun jaialdi hau aurrera atera izateko. Ikus dezagun jarraian nolako giroa jazo zen larun batean. Gu Basauritik eta ni Barakaldotik. Otzarretik. Tarrekaldetik. Santurtzitik, biak. Biak, bai. Tolosatik. Tolosatiken. Bai. Lehenengoa da. Bai, lehenengoa da. Negukoa, bai. Bestean ez. Normalean udara juten gara. Udakora. Bai, beste batzutan egondakoa, ja. Bueno, ni etorri nintzen pandemia aurreko atortxura baita ere, baina bere lehenengo atortxua da. Bai. Urtero etorri izan geha, bai udarako eta nebaita indanan, eta neguko nebaita. Ez dakigu, sin más, nahi genuen etorri eta zegatik ez da kauza besteko eta boiatzeko eta holan. Oituragatik edo, festa dago, barrura eta baita ere dekon importantzia eta garrantziaren gatik baita etorri gara. Azkenean euskal presoak etxera rebindikatzeko. Bai, azkenan da, bai, ekimenak daukan, berez izan nahi eta atzedia datorrena, eta berez ekimena. Bueno, euskal musika gozatzeko leku aproposa dela uste dugulako, eta jende gazta datorrelako, eta hola. Bueno, elkartasuna adierazteko, hori lehen da bizti, eta gero baita ere ondo pasatzeko, lagunekin eroteko, eta beste giro baten. Ni Brigade. Ni baita. Eta Merina Gris, bai. Eta Tremenda Jauria. Eta danak. Bai, Segismundo Toxikomanio. Ni egin ez dakit. Hartu dut egin programa zer nahi goberatzen askotaz. Ez dakit egondakoa, bertindu ez da egia esan da. Ez dakit. Nahiko ditugu. Bai, nahiko ditugu. Ez bulego. Eskakeitanen jira maituko da urten, orduan eskakeitan baita ere, Tremenda Jauria, bulego, ez dakit asko daude. Tremenda Jauria. Eta ez dakit, denak dira talde honak. Egia esan, urtero oso talde honak ekartzen dituzte, así que... Oso goiza horretako, Oso goiz ez dute dan, así que ondino ez. Gero harrapatzen badin banauzu bai, baina ez dutxut ez prometiuko. Bai, gero harrapautu eta abesteko du fijo. Ez que oso gaizki kantatzen dugu, ez beto. Bai, oso gaizki kantatzen dugu benetan. Joder, betikoa. No voy a dormir contigo esta noche, si me puedes llevarme en tu coche, no puedes hacer nada que me convenza. Etxerat elkarteak jakinarazi duenez, baldintzapean aske utzi dute Álvaro Arri Pascual, preso algortarra. 27 urte egin ditu espetxeratuta eta azken hilabeteetan etxean bete du zigorra 3. gerraduan. Espainiako espetxe zuzendaritzak 2008ko maiatzean iragarri zuen Castellotik Burgosera leku aldatuko zutela. Orduan, lehen gradutik 2. ere aldatu zuten. Aurtengo apirilean berriz, espetxe zuzendaritzak Arriri 3. gradua ematea onartu zuen eta aldaketa horrekin batera Euskal Herriratu zuten, Basaurira. Urrengo urratsa izan da baldintzapean aske uztea. Preso algortarra 1985ean espetxeratu zuten eta 30 urteko zigorra ezarri zioten 2018ko ekainean bete zituen zigorraren 3 laurdenak. Horrez gain, Espainiako espetxe erakundeek beste 6 Euskal Herriratzen berri eman dute. Gauzak horrela, 14 euskal preso geratzen dira Euskal Herriratu edo haien Euskal Herriratzea iragarri gabe. Gaiz aldatuta 10 hilabete dira Pablo González atxilotu eta inkomunikatu zutenetik. Orain, behin-behineko espetxealdia berriro ere luzatua, urtebete emango du espetxean gutxienez. Bere bikotekidea entzun dugu lerroburuetan, auzia zein egoeratan aurkitzen den azalduz, baina ez diogu berari bakarrik galdetu afera, zentzun jarraian Ane Irazabal nazioarteko kazetaria. Dagoeneko hilabete asko dira. Nik uste dut horrelako adibiderik azken urteetan ez dugula ikusi gure inguruan. Hau da, ez dago horrelako adibiderik, ez dago horrelako aurrekaririk. Eta gero eta lotxagarriagoa bilakatzen ari denean, mobilizazio gaitasuna ere handitzen ari da. Claro, kontua da hor, presioa egiteko presioa altu mantendu behar dela. Ze presioa jeisten bada, nolabait Poloniak probetxu hartuko dio horri, ez? Nik uste dut errezena dela esatea, bai, baina
freelantza zen, edo etzaukan, baina eske horrelako aurrekora bat sortzen denean, gero atzetik edo zein joan gaitezke. Eta hori da onartu behar ez dena. Eta horregatik nik uste dut garrantzitsula dela, esaten nuen bezala, elkartasuna erakustea, alden einean, gutxiago, gehiago bakoitzak alduen einean. Eta presio instituzionala, presio politikoa oso altu mantentzea, ez? Ze bestela, ezin da nolabait ahanzturan erori. Hori da garrantzitsuena une honetan. Nazioartera begira, Peruko presidente Dina Boluartek iragarri du Pedro Angulo lehen ministroa kargugabetu duela. Karguan 10 egun daramatza lehen ministroa eta argi utzi du astelehen eta astearte honetan gobernuan aldaketa gehiago egiteko asmoa duela. Edozein kasutan, hautatu bezain Laster lehenengo impeachment prozesua martxan jarri zuten, eta horrek adierazten duena da, hasiera-hasieratik estatu kolpe bat emateko borondatea zegoela. Eta estatu kolpe hori, eta Castilloren kontrako jazarpen horren atzetik dagoena da, mezu bat bidaltzea Peruko gehiengo pobre eta indigenari. Esatea nolabait ere da, etzaitezte saiatu beste behin ere, presidentetzara iristen. Ze Castillok ez zuen munduko beste egin boterean. Baina badirudi, indigena bat, edo nekazalgunetako maisu batek presidentetza hartzea, Limako elite politiko eta ekonomikoentzat jasangaitza zala. Satzek, ELAK, LABek, SMek, Komisiones Obrerasek eta UGTek deialdi bateratu bat egin dute ostegunean Osakidetzako lantoki guztien atarian biltzeko. 11etan ospitalen atarian biltzera deitu dute eta ordu batetan lehen arretako zentro guztietan. Haien hitzetan, Eusko Jaurlaritzako osasun saila, osasun sistema desegiten eta lan baldintzak eskatzen ari dira. Langatazketara salto, Pepsikoko langileak zuzendaritzak iragarritako kaleratzeak salatzeko protesta dinamika batean murgildu dira. Estatu mailan 550 langile kaleratuko direla iragarri du Pepsikoko zuzendaritzak eta multinazionalak zehaztu du horietako 37 Araban izango direla. 15 Etxaberri Ibina lantegian eta beste 22 Miñanon. Horrez gain, salmentako sektorean aurreikusitako kaleratzeek Araban zer nolako eragina izango duten ez dute argitu. Enpresako zuzendaritzak planteatutako kaleratze horien guztien aurka gertu dira Arabako plantillaren eta enpresaren gehiengoa.
Langileek diotenez, ez dago arrazoirik jendea kaleratzeko. Izan ere azpimarratu dutenez, 2022ko produkzioa historiako altuenetarikoa izan da. Alde batetik, enpresan, Etxabarri Biñan kasu honetan 15 pertsona kaleratu nahi ditu, noiz eta izaten ditugun zifrak, errekor zifrak diren, bai produkzioan eta baita etekinetan ere, ez dela inor sobratzen Pepsin, ez dela inor sobratzen, eta beste nolabaiteko neurriak adostu behar direla kaleratzeak ez direnak, eta azkenik Etxabarri Biñari eragiten dioten edonolako neurriek, Etxabarri Biñan negoziatuak izan behar direla, bertan aukeratuak izan diren lan ordezkariek. Gauzak horrela asteburu honetan bildu dira Etxabarri Biñako lantegian, eta antolatu dituzte Gasteizen Andra Maria Azuriaren plazan mobilizazioak kaleratzeak salatzeko. Ekoizleak jokoz kanpo daude janari katearen joko arauetan, hainbat nekazari sindikatuak ohartarazi duenez. Haren barruan jarduten duten hainbat ekoizlek agerraldia egin dute goizean Donostian euren produktuei ezartzen zaizkien gehiegizko marginak salatzeko eta horiek apaltzea eskatzeko. ...2023ko ekainaren 4an Mungian egingo da Euskal Eskola Publikoaren 30. jaia. Jagon eskola publikoa da, datorren urteko leloa eta jaiaren urteurrena aprobetxatuz, publikotasunaren garrantzia aldarrikatzen du. Aurtengo leloak Mungialdean erabiltzen den, zaindu eta babestu adierazten du. Euskal Eskola Publikoaren 30. jaia Mungian ospatuko dugu. Ekainaren 4ean, beti bezala, ekainaren lehenengo igandean. Oso pozik eta arrogagoz Euskal Eskola Publikoaren urrengo jaia 30. hain zuzen ospatzeko Mungia aukeratua izan dalako. Zalantzabarik guretzako ohore handia da mugimendu oneri babesa emotea eta seguro nago Mungia eta Mungialdea prest egongo dala ekainaren 4ean behar bezalako berotasuna emoteko. Eta egun hori guztion oroimenean geldituko dala jai giro ezin hobean ospatuz. Eskola Publikoaren jaiaren 30. edizioak Legardako Eskolaren 50. urteurrenarekin bat egingo du, beraz, aurten ospakizuna bikoitza izango da guretzat. Ekainaren 4ean, zuen zain egongo gara Mungian, publikoa aldarrikatzeko, sare hau osatzen dugunok asko eta asko garela ospatzeko, eta gauza guztien gainetik gure hezkuntza sistema publikoa babestuko dugula argi geratzeko. Jagon da, babestu, zaindu, eskola publikoa. Hori izango da, aurtengo jaiaren leloa, pertsonak bihurtu ditugu forma desberdin, eta forma desberdin horiek egiten dute alde batetikan eskola publikoa babestu, jagon, beste aldetikan defendatu, eta baita ere ospatu. Hiru idoia horrek azpimarratu nahi genituzke. Uste dugu, inoiz baino gehiago, publikoa eta eskola publikoa balorean ipini behar ditugula aurtengo jaian. Eta lehen honen bidez, mezu hori zabaldu nahi dugu. Datorren ikasturterako matrikulazio prozesua nolakoa izango den zehazten ari da Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saila. Begoña Pedrosa hezkuntza sailburu ordeak berretsi du neurri zuzentzaileak beharrezkoak direla eskola segregazioari aurre egiteko eta horiei buruzko xehetasun gehiago eman ditu gaur Bilbon egindako agerraldi batean.
berreskuratzen hasiko gara gure erkidegoan hurrengo matrikulazio prozesuan, baina jakin badakigu berreskuratzea. Baina ez dira nahikoa. Jarraitu behar dugu eragiten eta jarraitu badugu sentsibilizatzen ikastetxeetan ikasle zaurgarriei, etorkinei, alegia, profila nitzoiei erantzuteko proiektuak aldatu, egokitu egin behar direla. Eta ikastetxe batzuetan lantzen nahi dira, jada politika hau edo ikuspegi hau. Eta gure partetik, hezkuntza sailetik laguntza eskaini beharko diegu hori guztia egin ahal izateko. Kultura arlora salto, azkena gure aldea Agurbirako lehen kontzertuak eskaini du ertzainak taldeak beken milaka zaleren aurrean aritu dira Gari, Josu, Zabala eta Txampi, hainbat musikariren laguntzarekin, taldea desegin zenetik ia 30 urtera. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Asgar taldearen Kale Gorrian kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Kale Gorrian hotzak hiltzen